Aukera on bat dago, nire ustez, EH Bildu, Ezker Abertzalea, sartzeko autogobernuaren adostasun berrian, ez? Beste alderdi politikoekin batera. Eta 1979an Ezker Abertzaleak egindako utxunea eta hankaz hartzea konpontzeko. Eurek egin zutelako hausturaren aldeko apustua garai hartan. Beraz, Otxandiano jaunari, esan nion ETB-ko debatean, ez da? Esan nion ongi etorriak autogobernura, ia oain gaitzareten, gaigaren, denon artean, adostasun zabala lortzeko. Bueno, guk alderdi sozialistarekin sinatu genuena, pasadan azaroan, izan zen urte terdi genuela Gernikako estatutuaren karpeta izteko, eta hortik aurrera beste bat zabalduko genuela autogobernu berriaren inguruan. Beraz, buruan daukadana da, oire.